Jo, niretzat txirrina da, nire estensio bat bezala iaia, da mugitzeko behar dudana. Oso berandu hasi nintzen bizikletan ibiltzen. Gu gera 3 anai arreba, ni naiz helduena, eta danok ikasi genuen batera. 16 urte edo nitunean, hasi nintzen dantzatzen, eta hasi nintzen bizikleta hartzen, zeren amaitzen unean ez zeuden ja autobusik etxera bueltatzeko. Eta pixkanaka hasi nintzen, gustua hartzen bizikletari. Eta gero, bizi naiz leku guztitan, bizikletakin mugitu izan naiz, adibidez Bartzelonan, Burdeosen, eta gero Shanghaien ja, hori izan zala, eguneroko abentura, bizikleta hartzea. Shanghaien hasi nintzen distantzia handiagoak egiten. Eta gero, baita, azkenean lagunekin, joan ginen Italiara eta egin genuen Paso di Gaviara jun. Pandemia garaian justo Done Jakobe bidea super esperientzia polita. Amarenak da moda marka bat, non egiten duguna euskal tradiziozko jantziak eta oia londarearekin zerikusia duten istorioak edo elementuak modaren bitartez plazaratu eta modernizatu, jendeak berriro ezagutu eta erabili ahal izateko. Eta adibidez gona hau egin genunean, inspirazioa zen emakumeek itsasora sartzerakoan nola haien gonak erremangatzen zituzten. Baina, karo, nik usten nun baita bizikletan ibiltzerakoan, beti nagola gona hola sartzen, orduan esan nun egingo dut gona bikoitza bat. Iraunkortasunaren kontu hori oso sakon neukan sartuta, oso harreman ona daukagu hemen Donostiako enpresa batekin Txita deitzen da, eta Donosti mailan entregatzen ditugun paketean haiekin entregatzen ditugu. Ez nuen ezagutzen zikloteka. Eta egia esan, plazer bat iruditzen zait izatea referentziazko publikazio guzti hauek. Igual esaten dugu, nahi dugu bidai bat egin, dokumentazioa hemen aurkitzeko, kriston aukera iruditzen zait. Aukeratu dut Euroveloren mapa hau, zeren justo aurten aste santuan, egin dugu zatitxo bat, eta gozada bat iruditzen zait hemen mapa hau izatea jakiteko, nondik nora joan gaitezke.